Maite Aranalde preso ibartarra 2 euro agindu eskera zirela eta Frantziatik Espainiara eraman zuten asteazkenean. Aranalderen egoera salatzeko asteazken iluntzean manifestazio egin zuten Ibarran. Herritar talde batek deitu zuen mobilizazioa. Maite etxera estradiziorik ez Lemapean. Aranaldek ostegun goizean deklaratu du Auzitegi Nazionaleko epailearen aurrean. Honek ibartarrak kartzelaratzeko agindua eman du. Epaiketaren zein dago orain. Gaur 8 behar Renesen zion Bretañan, kartzelan, eta gaur 8 Bretañatiken Rennesea, Parisen ondoa, o Fresnesea, Parisen ondoa ekarri zuten. Eta gaur ekarri dute Madridea, abioian ekarri dute Madridea, eta Soto Realen kartzelan sartu dute. Oain dela 10 minutu deitu digu, esan ez hor dagoela, ez genikien oain arte. Eta hor dagoela, eta gutxi hori ondo dagoela, eta hitz egin dugu, eta Eta gero, printzipioz, aurrena juezak, Espainiko juezak abogadoi esan zion, gaur pasako zutela, juezan aurretik, baina ez da hola izan gero, atzo esan zien ezetz, gaur ez, baizik bihar pasako zala. Orduan 2 euro agindu ditu eta 2 euro agindutakoa bakarrik tratatuko dutela. Eta beraz, normalki bihar juezan aurretik pasatakoan, Soto Realen sartuko dute berriz kartzelan, eta gero pixka bat geratzen da juezaren zai zer erabakitzen duen. Guk esperantzai ateak ez dira itxiko, esperantzai ateak beak itxi beharko ez. Eta esperantza beti egiten duzu eta zergaitik ez. Baina egi esan gauza bezala bestea eozein aldetan jundeteke eta orduan guk ez dugu kontrolatzen, abogaduk ez dugu kontrolatzen. Eta oso juezan eskutan dau, eta guk esperantza beti gordeko dugu. Gu oso pozik sentitzen geha, gu oso arro sentitzen geha, herritarran babesa ekin da hoi, behare behare oso kontundu da, beha badaki, Ibarrako berri jakiten du erabat, gu kontatzen dio, telefonotik, bisitatetik eta hoi, eta alderdi urtatiken guk eskertu bestek ez daukeu, herri honi, eta oso kontentu eta oso pozik gaude alderdi horretiken, eta hori gultzako hilara biziko asuntoa da.